Ni tematuta neon gogoetarekin eta gogoetakin hasi nintzen. Gogoeta maila orokorrean, lagin bat aukeratu genuen, ikusirik planak 5 urte zituela eta 5 urte horietan nunbaitea iritsi ginela, baina gehiago egiteko behar genuela eta kostatzen ari zitzaigula. Orduan, proposatu nuenan enpresan gogoeta egitea. Gogoeta zeinekin, enpresako langile guztiekin ez noski. Orduan, aukeratu nuen lagina, lagin horretan organoetako kideak, kontseilu, kooperatibetan bakizue kontseilu errektoreak, kontseilu sozialak, eta olako kontua daudela, zuzendaritzak, euskera batzordeak, badaude hor ezagutza batzuk, talde eta egitura batzuk, eta nolabait 16 batzakin, aukeratutako 16 pertsonekin, hasi ginen gogoeta egiten. Eta galdera zen, ze pasatzen da ez aurkera egiteko. Ze oztopo dago, ezta? Guk erabili genuen metodologia zen nolabait, elkarrizketan bitartez, pertsona horiekin izandako elkarrizketan bitartez, identifikatu genituen oztopoak hor goian azaltzen da bat, eta planean gutxi batzuk dira benetan implikatzen direnak. Hori izan oztopo bat, baina jakina. Oztopo gure, ohituta gaude, oztopo edo helburu potoloiek besarkatzen, eta gu nahi genuena zen jakin benetan oztopo horiek zerk zertzen zuen, ezta? Zer sortzen zuten. Orduan, zergatik galdetzen genien zehai langile, zergatik uste duzuek oztopo hori daukagula. Xehetzen jun ginen, badakit ez da ondo ikusten hemen, baina denborarik ez daukagu eta da esateko bakarrik, oztopo, ez dakit 16-18 oztopo identifikatu genitula, horiek xehetu egin genitula zergatietan, zergatik sortzen ziren oztopo horiek, eta ez hori bakarrik. Helburua zen, gainera, galdetzea inplikatuei, galdetzea, ea zeintzuk izan zitezkeen zer, irten bideak horretarako. Honek, guri bide eman zigun beste koska bat igotzeko. Informazio pila da jaso genuen. Jende esanguratsua, liderrak inplikatu genituen plan honetan, eta baliogarri izan zitzaigun hor ateratako ondorioak, ekintzak eta irtenbideak, hurrengo 4 urtetako plan estrategikoa gauzatzeko. Baina, plan estrategikoa garatzen hasi ginen, eta horrengo pausoa izan zen, guk enpresan helburu nagusi bat behar dugu euskararentzako helburu nagusi bat. Eta, besterik gabe, formulatu genduen helburu nagusi bat. Beti ere gogoeta bitartez. Eta, helburu nagusi horretatik, hurrengo pausoa, eta, hemen, hauek gauza berez egiten, hilabete batetik bestela, ezik eta, bere denbora behar dute. Jakine, ohitu ginen edo hasi ginen ohitzen gogoeta egiten, eta helburu nagusi hori aintzat hartuta, identifikatu genituen hor, bertan zeintzuk gune izan behar ziren guk eragin nahi genituenak. Zeintzuk gune eta horrekin batera, hizkuntza politika bat garatu genuen. Urte oso bat hartu genuen horretarako, hilero biltzen ginen organo horietako ordezkariak, eta enpresaren neurriko hizkuntza politika garatu genuen. Agian, batzuentzako erritmoa oso motela izango zen, beste batzuentzako oso azkarra. Baina, gure neurriko, edo enpresaren neurriko plan hizkuntza politika garatu. Karo, hizkuntza politika garatu genuen, baina bagenekien hizkuntza politika bat paper hutsa izan daikela, eta jakina hori bertako kudeaketa sisteman sartzea lortu genuen, eta ez hori bakarrik.
beste helburuetako bat, gure helburuetako bat zen, nolabait langile guztiengana iristea. Hau da, talde batek garatutako hizkuntza politika enpresa guztira hedatzea. Eta jakitun egitea, hizkuntza politika horrek zer suposatzen zuen, eta bakoitzak zer egiteko, euskararen inguruan zer egiteko eskubidea zuen. Eta hasi ginen gogoeta saioekin. Lehen aipatu ditugun gogoeta saioekin. 15 talde jarri nituen martxan. 15 talde ia gabe 150 langile, beste talde batzuk aparte. Eta hasi ginen, bai hizkuntza politikan inguruan, bai euskara orokorrean, euskararen inguruan gogoeta egiten, eta, hasieran beste helbururik gabe. Gogoeta egitea eta guk genekiena partekatzea eta guztien iritzi eta usteak jasotzea eta azken batean hitz egitea, gai honen inguruan hitz egitea. Hor, estekatuta dauzkat saioak zertan dien dauta, baina ez dauka denboraik. Karo, gero, esaten zu eta bai, eta gogoeta egin eta gero ze pasatzen da, ze lortzen dugu gotik. Ze evidentzia dauzkagu edo, badauzkagu evidentzia. Nola jaso hori? Konturatu ginen, gogoeta horien ondorioz, langileen artean bazeola zerbait. Osea, bazeola kezka bat, bazeola jakin nahi bat, bazeola gutxienez eskari bat, ezta? Eta orduan, jendea hasi zen eskatzen. Jendea bazekin bere eskubidea zertzan, ordu arte etzekien. Bazekien zeintzan ze eskubidea zeuzkan, eta horren arabera, gauzak eskatzen. Zeak, giza baliabideetako zuzendariak bidaien politika erderaz erderatxean bialdu ditu. Zer egin dezakegu honek. Nola bideratu hori dantaz. Edo konturatu ginen, besterik gabe, gauzak, erabilerari dagokene, gauzak, lortzen ari ginela, ezta. Hori kontuan hartuta, pentsatu gendu, hemen, eskaria areagotzen nahi da, eta eskari hori nolabait jaso egin behar dugu. Kuantifikatu egin behar dugu, baina gero, izen eta abizen jarriko dugu, eta horrei jarraipen egingo dugu, ezta. Eta asmatu genuen olako tresna bat. Lehen sartu naiz, nire ordena funtzionatzen zuen, baina hemen beste bertsioa dago eta ezin da sartu barruan, baina olako tresna bat asmatu genuen, han bertan, hango langile batekin. Akzeseko tresna bat, eskari horri, esan bezala eskari hori jasotzeko. Jasotzeko ez jaso eta horrekitzeko bakarrik testimonio bezala, baizik eta horri gero jarraipen egiteko. Ezin da sartu. Esan bezala honek aukera ematen zigun eskari hori izatzeko, jasotzeko, eta horri jarraipena egiteko. Eta honek balio digu, eta balio izan dut zigun orduan, eta balio digu orain, kezka guzti hori jaso, eta pixkanaka, urteroko gestio planetan, lortu ez diren eskari guzti horiek, edo eskari guzti horiek, erantzun bat emateko. Hori azkar esan da, eta bukatzeko, hoxe. Nire gogoeta eta nire proposamena ekintzak abiatu bai, baina ekintzak abiatu horretik horreikusi, gogoeta egin, zein den helburua, helburu hori lorgarria den edeztan, ebaluatu, espektatibak, balioak, horreko egin benduen ariketa hori edo egiten hasi ginen. Ebaluazio hori egin, ekintzak abiatzeko. Baina ez hori bakarrik, ekintzak abiatu eta horri dute bukatu prozesuaren eta emaitzen gogoeta egin, berriro ere
urrengo baterako ikuspena egiteko, eta, bueno, etengabe gogoeta dela hartzen dela, ezta?